Ze, gaur bakarritu txauzea, Jona. Bai, seitan hasi naiz da, oaintxe bukatuet, justu. Hasi, alda, Patxi. Oaindik ez. Abixetu gau nahi, Ai, bai! Alperrik abixetuko jozu. Ez du bakarare harrapatzen. Fijo, guri atxaseko motza. Umetan, monagilo sartu geno nia espabilatzen zen, baina... Hasi da, Patxi! Ezet! Semia bai, latosu eta motza. Deskara. Yep, kaixo aizkiriak, zemozate ondo? Apalduta otzeote, earki, ta, ze, sagarran bandakoekin ondo pasatzeko prest? Bai? Bajarri erreta, suma joa. ¿Ya visteis el otro día el programa este nuevo, el Guasemang o el de la Vasca? Berso saioa, astera doa. Zampana izgeon eska. Handikane piztea, Olki bat guztua jagonikek. Zein da zein? Ni holki jaz. Iez aleiz espabilatzen, Bize, eta biostak. Bai, astu doritxon, bai, ontxe, jaso berri dia titulua. Gusta, Bisita ingo deu, gombidatu ezkeo. Joalkain, beti igual presentatze. Zer nahi deketia, horrezkoa dantzatzia, oze? Ez, baina imaginazio pixka bota gauzai. Egitea, pagadik arrazoi du, zozagatu beharko zenuke, Pentsazak, Alkain, pentsazak. Pentsazak. Hoi, esati arrexak, aurkeztu zaki programa? Nik? Bai, iraulaik, hemen, zeo beste iraulik. Bai, earki gatxerek, behon dizuela familia. Justen, nuti igual aiteu? Bai. Pagadi, aurkeztu zakik? Nik? Bai? Jo, bueno, este bote prontian ezin dut. Justen, bere pagadita bere bomberoideak. Aizu banik grazit egiteiz, Garek asko, politxa. Bai, nire, zeo proposatza lezu? Ba, momentu honetan ez da asko, Afaldu gabe naota. Zeo enbierra ekat ni kuadrilla honekin. Zea? Ba, pentsau. Pentsau. Zea, hortako imaginazioa behar da? Imaginauko esketxetan bezala? Aiba, egitea. Egitea, imaginau. Imaginazioa barra. Eta zuek etxian, buruei eragin. ¿Ya visteis el otro día el programa este nuevo, el Guasemang o el de la Vasca? ¿Qué vasca? La Vasca. Yo sí, qué gracia me hace el que imita a Tolosa. Erki gatxi, Xavier. Hoy sotaman no sartu diona. Es que es un artista, chaval. A mí el que no me gusta es el otro, el que hace de Euskitze, o el tío lo intenta y tal, pero queda poca sosa. Pero de Yancy no lo hace mal. Gabón, Euskal Herria. Joder, pero si lo haces mejor que él. Joder. Pero yo no tengo enchufe. Apa, Jose Mari. Alonso bat. Joder, Arkaitz. Joder, que mira quién viene. Zemoz? Bueno, Bai, ondo. Zo sartzen? Bai, ondo biziala izo. Ba, kokotaino. Nagusia nazkarri bat, abetik gainean. Hau intzak, besti intzak. como dices tú, si el trabajo es salud, ¡viva la gripe! Oye, perdona, no, es que, Pansu, oitura. Uy, markatu, Oye, chicos, esto no puede seguir así. Ya, joder, es que porque uno no sepa castellano, que tengamos que hablar todos en euskera, me parece una pasada. Es que tampoco tiene tiempo y el castellano no se aprende en 2 días. Excusas. El otro día vi en ETV un reportaje sobre migrantes y había un chino, que hablaba castellano mejor que nosotros. Es que luego encima tienes que escuchar pues, que es una falta de respeto. Sí, pero falta de respeto la suya. Porque eso al revés no pasaría, Ya. eso seguro. Es una festa, Guasemang. Gabon, ikusentzuleok, Marisol Eskuar Gardenetik. Gaur, urteko bersosaio horik onena. Alde batetik, adunatik etorria, Peru. 82 kilo. Birritan, Euskal Herriko txapelketa nagusira heldutakoa. 2 ordu segidan egon leike eskuak ipurdi gainean dituela, mugitu ere egin barik. Galtzerdi zuriak janztea du gustuko domeketako zapatakaz. Beste aldetik, Tolosatik, Imanol. 80 kilo.
23 poto batu ditu bere ibilbidean. Parrandatan zerbeza gustokoago du kalimotxoa baino. Ederto, berso saioa astera doa. Badakizue, ez daude onartuta ez potoak, ez erderakadak, ez deskalifikazioak. Eta zigorra jasoko dabe egaina kolpeek. Hasi zeu, Imanol. Botako den bidea, hau da primizia. Hago isilik mutiko, nidilla drazia. Kolpe bajurik ez, Peru, itxi haua. Imanol, zure txanda, jarraitu bertsoakaz. Egon nade isilik, badaukak premia. Barrundik atera zaik, kriston inbidia. Imanol lurrean da. Zenbatu egingo dut. 10, 9, 8, 7, jodu. Bakoitza bere tokire. Altza osterabe. Barruan gauza gutxi, hori da egitea. Bertso hau nirea du, iretzat olkitea. Peru, gau, badugu aurtongo irabaze barria. Imanol da. Ezin dut atala. Zer dekokor. Aurreko astean gure atxoak nahikoa kirol egindakero. Kontu nahi jarrue! Baina adios desango teue! Adios beiguela! Laiaki! Arte! Eta eskalankak pedaleta jartzen da! Biziketak zer dia autzoko ondienako! Gaur hasiera izan da, nabigatzeko oinarrizko nozioak ikasiko ditugu. Beraz, lasai hartu eta animo. Nabigatzen, hau esan lehen ordenadori kursilua. Hala esan zitxinan paketen biorok, hau ikasita prestengo gainela mundu zabalea zabaltzeko. Elkano bezala orduan, nabigatzen ikasita. Hala, vuelta al mundo! Zani, itxasuan mariatu iten hau. Nabigatzea ez da dirudien bezain zaila. Ez da zaila. Madre misericordiosako arantzalia gila ondatu itunan, Elizia zalia katiatuta. Ordenagailua pizteko, zakatu power jartzen duen botoia. Desde luego, tirone powerrek eozein bizte. Arazorik powerrekin? Bai, power hildo daola. Ez ala pizten. Hau handikane biztea, Baina hau pizten data. Hoxe esan din ba? Ui, que susto! Zer den hori? Izango ema, fanta naranja usteko poza bazoza. Ordu sartu barrua berrize, refreskuik. Biostarra sortze jatetak gero, dozena talma sartu bihar. Orain hartu arratoia. Arratoia! Ke asco! Barkatu xagua. Ai, horrek eren aska matetziana. Berdiatin unik ustean. Aizue, hau da xagua. Hau ez da bat telefonua. A ber! Izaten inanik etzula tu, etan. Nik etzagenak usinenekin mundura zabaltzeko presteongo behan, Elkanak hemen ikasi izan balu nabigatzen ez dunan oso urrutia aliatuko. Gogoratu, ez zakatu inola ere suprimir botoia. Hala, dana borrau da. Zein duzu? Botoia zapaldu. Premier. Lortuko aldute gure atxoek ondoratu gabe nabigatzea? Taik hau esti eta isiltzia? Txotzo! Urrengo astean erantzuna Wazemanken. Antoniok, nobila aurkitu hemen du.
Bazen garaia. Eta zen undarra da. Kolombiana. Atxuak bezala internetez orzatu omen do. Ta non ikasi dau ba, Antoniok interneten ibiltzen? Jubila guenien. Ui ba. Laro gehi urte eta seko enamoratu. Biagra hartzen hasi omen da bain. Biagra zeinek, Patxi! Patxik ez, gure Antonio. Kolombiana batekin hasi omen dek? Mira, horri saltziote, marka pasu zeipini. Edo zeine bertan gata seko agertuko bere hoian. Bai, baina behintzat esateko morun da. Lo bailau, bailau. Zer esan nahi ezu? Zea. Uste non motzanekua da. Talato zua. Kirol pizkatetea beti komeninek. Ike kirol baketxua aukeratzia bauan. Hau sanua dekordia. Ai, esanua, desgraziatu engon nauketa. Nervioa baretzeko deportitea beharrezkoa dek. Bale. Azten gaizki bukatuko jut. Harrapasa golpia! Bale, tio, kain, dios. Horregako burrukan baino karrago bukatuko ju. Bale, Eta horrega galtze pasaguan ba. ez aldakik. Kultura general pixkat. Sartu esketxa, eta enteatu bai. Xanti, sartu bildurripe. Ongi etorri bazen behin Euskal Herria saiora. Gaur gure arbasoek kanpoko inbasorea gainditu zuteneko pasartea izango dugu izpide. Eneko Aritzaren gidaritzapean, Karlomagnoren armada imperiala gainditu zuten baskoiek. Nola? Hemen dokumentua. Karistio, holki bat guztua jagonikek. Horreako aldapa turmaleta baina askoze horrako, Bai, ganera, Ibardineko metabolantia pasaten da denak. Armadura horixe irabaziko da. Maiot, John. Hori. Buzinak! Helbu gondoan pintada paratu ditut errepidean. Eta zeizku bituek. Azken heltzen dena, bizigo doa! Zer da hori? Erro lan, dieseto amendoa! Frantzesak euskalduna zapaltzen! Halo, zanpan de la patrie! Baskoiak! Izartua izen iazpian olki! Baskoiak! Etorri! Baskoiak guak, A por ellos! A por ellos! A por ellos! Harritzekoa ikusi berri ditugun irudien gaurkotasuna. Gizakia harri berean estropuzo egiten duen izaki bakarra dela esan zuenak, arrazoi galanta! Ave Maria! Horrela eiz, elo! Pakita naun! Ez egin tirorik, jainkoan izenian! Ez aldau inor! Aurreko astean agindutako kristalesko potiak ekarri izkinat, elo! Barrura sartuko naun, Nola ikuste zo goek alista masala? Pontxo, gaur jar jarriko urrezko garrautza. Baina, zartzen nahi da, zartzen. Ota 10 urte saie onda geho, aguantatuko aldi garrautza jarri arte gizasue. Mana dizkiotzu behar dian bezala iurtziak masala. Bai, lau, ezkarete eskubira, paparrien eta bat goiti bera lepanien. Ota 10 urtez bizi izan geha behar jarritako azken urrezko arrautzai esker. Lastima be mauko semeik ez eukitzia. Ez, ez dut oso sasoiko ikusten. Nik bai ikustetzera. Hor izkutauta bate madaola. Esku kondo bizan ikuna latea aitu mase. Eonelo, ez nau
Kamaxi, pakitan hau? Egon lasai, zuek esan dakotik. Ez dinak ezertxoe haitu. Ezerrez. Beira, kristalesko poterik adizkina. Beira, elo? Kristalesko potiak! Ezala izgoatzen. Euk esan dakoak, piperrak eta urrezko arrautzak berretxekoak botatzeko. Guk esan dakotik, ez den ezeratxo ez da? Keba? Zampana izgeo, neska. Batera galdetu gabe ehorrak esan. Eskerrak gara izailatu gea, mosolo. Honek mingaina dantza jartzeko daukana, habilidadiaki laster herri guztiak jakitun. Elo, ez zonat inori esango. Ezertxoz. Hori pentsatzia, Gara eskuaiek me kau ez satanaz! Zerrik asko aizatzati, Pakita. Ez horretik. Estarrin Jose Luminia. Beste estarrin Ana Bayeta. Azken estarrin Lunax Urbalde. Kristalerua. Aurki ETV baten. Nia? Zahar eharra dazkatue? Oso eharrak! Ire zaharra ondoko! Lapurtzikina? Nola indigun traizioa, upakita! Ai, neska. Urrean diztirak itzututa. Eta ik, nola indian traizio hau. Erdiban asan genunan. Ik ez aldakin, biriatu izan ziren. Roma no paga a traidores. Atraidores. Ez jauna, atraedores del verbo traer. Oioek mokoka erasotu jate, ama. Baina. Bueno, eta kalistek arratza jarri ikusi aldoek. Ikuiuka junian da zea bidozena oionei begikatan aian da zena ez ikustia. Ez da arrastoik, ama. Arregineko generalak preso gauzkazue, baina soldadu goendikan fuerte eria burrukan. Nire semia bezalako astopotro bat, etzeon bialtzek, alako zeregin delikatu batera. Hor delikadeza behar den. Delikadeza, Tomasi, eta igurtzi bereziak, Jose Elo eta Iruro bakarri dakizkina. Traidore zikina, askatutako nemago izkinane, igurtzi bereziak. Tomasi, ibazekina nola eginarazi arrautzak alistori. Ai, gure ama zanagatik, iten dina promesa. Ire ama ere piza garrauna, bai. Nahi. Da listo, seko estresatuko zuen beste zahata eta ez ezaunekin zaharra da. Hila mangozi, hau. Ez preocupatu. Eta berazten genian, masajiak ebai. Tomasi, erdibana, eo lepua bihurrituko zonato haintxe. Aman igualaiz, bai jauna! Da listo gizajua. Ai, ikuste aldezue, nola dun gandorra. Xo! Jarra inden Pakita, bere habitatetik atea, ta ikuste aldezue bere lumen koloria. Sok egoeran da, beira ze begira da, nervioek janda. Pasen! Me cago en Sanka listo eta Sanka tondo! Horute izkinate, kristalesko potia. Toma!
Tomasi, ipurdian, beste betian! Nola ikustezu, mosala? Salda etxeko beste ez du balio. Ze guztua aiz? Bilar futbol sala partidua, zekat, launekin? I futbol salan? Aldea gisilik. Baiet ba, laun baten salan futbola ikusteago aztik. Esaten emanik. Zuketa lezu kirol egiten nahi nire. Bai, segan hasi naiz. Segan? Bai, etxe horren batza txiki bakatan txibiltzen naiz belarra mozten. Zuta, geho belarra mozetako zeiten. Erre, no te fastidia. Ni bezala. Ai, galakoseko harrika kakik burun zea. Ik erre gutxi jo eta kirol gehien berke duke, gure piloteroek esaten duten bezala. Piloteroek? Zea toloxa eta euskitze? Da, sota manoa, orduan. Eiaku eharra, indik. Pilotazaleok, gabon dizuela. Segi zalarru. Hemen txagaituzue, aste honetan ere, ETV kantxan eta nola ez, gurekin, gure aditu handia, Josean Tolosa. Gabon, Josean. Gabon, behondiara, Xavier. Azken aldian pilota munduan egon diren aurrerapenei buruz itzein nahiko nuke, gauza jakina da, frontoiak berdez pintatu ziren beraraian, markagailu automatikoak ezarri, eta ze ekarri digu, Josean, ze ikusten dek etorkizuneko aurrera pausorik edo sumatzen duk? Bai, ni askotan frontoien, bakik gu askotan, eta etxik frontoien, bai. Eta fijatu izan du nauk, askotan artekarik eta nola ibiltzen juken eskuk beteta, hor imaginak ikusten ekatxik. Hortxe. Eskuk beteta, otetuk, askotan pelotak aldin iteziek eskutik, eta behantzako, ezeko oso komoda. Hortxe bertan, ikusten diagu, pilota hor zabalen. Bai, eta horrek pelotariri pixkat nervioso jartzen dituk, eta ordu ez zekona, horrik uste ju artekari azkenen pelota hartzea. Ez da erraza artekarien lana, askotan eskubeten lan. Bai, baina oitanak eskunek izeko behatzak ikiar iriki berri izatezkie, eta ordu tendinitis eta olako gaixotasunak. Tendinitis? Bai, tendinitis asko izateie artekari askok, eta horren kontrako soluzioa zegandik. Bai, Bai, haudek soluzioa? Guztek, pelotak eskun gehatuek, garbi, honek esan nahi dik, pelotak ezikela eskutik aldingo, zehai artekari guztiri, eta orduan pelota ikezteke, diko kantxa eta pelotarik asko gusto ibiliko txu jolasten. Gio de atzeko partea oso landuta zekat, ikusteken modun, hemen asota zekat jarrita, artekarik eta lasai bere apustuketa apuntatu, gero papeleta pelotan sartu, eta lasai tiatzeko. Eta horrela, litzake pasako, hain pasatzen dian horiek, litzake pasako? Ez, esan baraziok, Xavier barkatuak, oain dike, hau zeok, imaz dentzeok, investigazion mas desarrollo dek, oendik asko betuko ju, hau, asunta eta ISO 2000 ziurtagiriak, noski? Bai, oen zai edek, diru asko eskatzei hortako, baina ni pentsatzei denba pixat egin da lortuko jura. Eta oso produkto polite dedek, irutze zaiak, hau. Oso interesgarria irutze zaiak egia esan. Eta beste eskua librean txea gaina? Bai, dudik gabe, ala artekarik, kubata lasai-lasaian, ez? Lario zen kubata izango? Pelatzeok, bai. Earki, eskerrik asko, Josean Tolosa. Bai. Eta momentu honetan eskatuko nieke gure lankidei imaginak jartzea. Berriro fitxara pasoko bai gara. Bai, gaur ringo ju Aimar Olaizolan, radiografia Aimar Olaizola ikusiko ju pixkaten, ikusten igatxik ze ezkergantxo politxe sartu zioken, bere anai asierrei. Hortxe, Patxi Ruizek eman, ezkerrez? Bain ezkergantxo politxe sartuko ziok, eta... Hortxe, ikusten diago, oso pilota kada bitxia. Bai, nik esan honik lehenko neon itxoan, Koldo Mintxelena, neon itxoan, zera liburutan da behiatzen da, olako golpek izenik etzekak, eta futbolen rabona deitzeziek, atzeko beste kontrako hankakin ematia, eta hemen pentsatuit Bixenta deitzea, Bixenta golpea deko. Bixenta golpea? Bai, hemen dik aurra Bixenta golpea izango. Baina, ederki? Horratx, eta barkatu jak Xavier baino, guain buru etorri zaiak, bi anaiek ikusita telenovela bat oain oso modantzeok, eta bi anaiekin zer itzezek telenovela bat ite maldi maiu. Bueno, egokia itzezek. Zeize jarriko inike? Bueno, pasión de Odiagorraz. Politikek, gaine Kroazian da nola bitzituken egiten da, nik uste guztu angoituk. Beakin itzen goiu da berz esateien. Ez, ederki, hementxe tanto eder bat ikusteko para dugu. Bai, hor, bitxikeri bat pasatzen da, hemen. Bai, ikusten du. Hortxe ikusten dugu. Aimar Olaizolak nunbait tantoa utzi eta lurrentzen pelota ostikoa ematea jundek.
Gio bere lekua hartzea jundek, eta baino ja burue galduta nola zegoan, hemen ikusiko ju, pelotaka da oso gora jundek. Eta esan marra zeu, nire guantea horri izan baguan, artekari intarten, olako ikoizuan pasako, eta Imarrek nik uste tantoa beste bide baten bukatuko zin. Bai, duda izpiri gabe, arrazoi duk. Artekariok, hemen txeduzue aukera, deitu, 806-541-540-ra. Edo bidali, zuen SMS-ak zazpi batera, 20 batale banatzeko asmoa du. Jose Antolosak, daldala? Bai, ezerren txarrik ezpaldimek, bai. Ederki, eta iritsi da fitxa teknikoa ikusteko momentua. Aste honetan zein dugu, Jose Antolosa? Bai, Aimar hola izolan kuadroa ikusiko ju, aber. Hortxe dugu, Aimar. Txapelduna handia. Bai, ikaragarria. Eta hauek, bere datuak, goizuetatik Hernanira 12 minutu eta 11 segundutako rekorra du. Bai, bixi, Gio, aste bururo 628 bakai urrazio eta 1129 txuleta bataz beste. Eta 24 kilateko urrezko katea. Kate politia. Oso politia. Ederki, hause izan du... Barkatu jak, Xavier, baina jaketa hainbeste propaganda intzioan, Aimarren da esirren sarotein, aber, konbiatzen gaituen, azte buru baten, hola, txuleta eta bakaiua jatea. Bai, guztua, ungatxik. Bizita ingo deu, konbidatu ezkeo. Ederki, eskerrik asko, Jose Antolosa. Zuri. Eta zuei, datorren aster arte, pilota zaleok, izan nuntza. Ungatxik. Aizu, Patxi, noiz jarri behar zu benetako lan batean? Broma gutxi, Hau oso lan zailak eta ire zarpaz iginoekin seitu nondatuko duke pieza hau. Baina tailerrean hasi nintzanetik besteik ez detein. Martxa hontan santima mine berri bat topatuko deu. Nire alaxa zen ninun, Eta beiratzakoen? Herriko mekaniko igarraspetatu nahan hau, Zer, Patxi? Hoita sustu eman diakena, dios! Uste ni nertzaina zala. Aurreko astean hori joan. Kotxia utzi konpontzeko eta nik pasamontañaz parea laportu nian. Piezak eta garritzeko. Pasamontañaza, I pasako handi baina pasapurian, Patxi. 15 badituk eta kotxea konpontzen utzi nien eskioztik. Eta zoz egin alduk. Oantxe etorri izenien orduntxe nuin nazmoa, azteko. Kasualidadea, ordan zer, ez duk ezerrein. Utzizak. Usteko? Oantxe jagendeten ian zer duen kotxeak oain usteko? Bai, erki ulertu pa. Bai, ala usuan taier berri bat zabaldu ditek. Irea baino askoz ere askarragoa, efektiboagoa eta batez ere merkeagoa, Patxi. Efektiboa eta merkia? Bitzoik ezin dituk ezkondu. Amutxa, ibetzelako kliente ipurtariak engainatzeko. Ni pentsatu nahi duena, baina nik arrazoia diat eta konbentzuten hau. Ne giltza, kotxeko giltza, Patxi. Lasaitu Ne tailerien eota. Etzak damutzeko mouko erabakik hartu, I ez autu intu den egunean. Damu guztiak joan zitzizkieni. Ne giltzak emateko papatxik, Nauzi, ez alde jozu kontatu behar azken berrikuntza. Zezaten nahi aiz! Bai, ez altzea goratzen. Zezen egin genuen azken ikastaruaz, Zesartu zaite egin. Nanoteknologia mekanikoan espezialista. Hostia! Bai, aztuko ditxon. Bai, ontxe, jaso berri dia titulua. Bai, Master en Mekanika. Bai? Zer hori, Patxi? Ikiz aldaki zer da, hobetuz. Jarraipeneko formazioa. Osten hau, Patxi. Bingoz, zentzuzko zerbait egin du. Ta, merkeagoa, azkarragoa eta efektibagoa. Izango du, beste teknika berriagoela. Izango estek, Ikustak hemen kotxia eta atxaldeko presteukikoek. Zaldala! Fijo. Arratxalderako ez, Patxi. Orantxe bertan ero, hausoko taier berri hortan niak orantxe bertan. Einstein, oain zein behar diu. Zu lasai, nauzi. Utzi nire esku. Andele guazeman. Andele guazeman. Jo, biziela izo. Iri ze pentatzerak.
azken aldin, arpei txarrakin junitzen da. Ba, gaur arpegi honakin alde ingo zuet. Bale ba, adio. Aldegin aurretik, bokautxo bat hartuko zuet pa. Eta iaidak, daiola bat. Iez da leiz espabilatzen, edo? Bize, eta biostak, ero akojona baina iz. Venga. A ver, daiola bat, Pero ¿y ahora quién pidió la yola? Ah, pero si es el mismo pelotudo. La concha de su suicida, hombre. Honek ez du, eskarmentua hitzaren esanai ezagutzen. Ez, esango nuke. Aizu, zuk ez duzu eskarmentua hitzaren esanai ezagutzen, begira. Eskarmentua... Aizu, eta zuk baldakizu laga pakiaren esan aixa. Laga bakian. Arpegi honakin aldeingo Juan. Arrua! Che, decirle al capitán Pescanova que la zapatería Belvedere está abierta hasta las 5. Seguro ala, otro collage. Bai ez ba, izan konfiantzan niga nausi. Prest? Zer remedio? Eman! Listo? Ah, kotxia. Bosesetik atea berreia. Esti, ditxuga txarri. Berreia baino beto gatuek. Suabe, Patxi. Oantxe konprobatuko diat. Hartu, nahi beste denboa. Timauz, korbatax! I, Patxi, azaldu lengo kontu hori zera zen, masterra, nenoteknologia, hobetuz, ara bertan akatuko dute, Ez tegen, bestiako. Ez tegen ditu ara. Mira. Karrete atea aurretik, beharrezkoa dek, zeuride neurriak eukitzia. I, arra hotzen abil, bai, ero bai. Iguain, lasai bileteke kotxian. Nahi ainakoa baian, eta kolpi hartzeko bildurri gabe, Raikkonen eta Alonso bezala Formula 1. Ara, kalamidadien konkursuan, ik txapela irauziko uke. Bade, zerbait. Ta fatura noa biali behar diat. Ta, guain ze, ospakizunen tartia jateko gaina, Katza txampain botella, buruti bere emango diat eta. Nikani, azkenengo aldiak konekoa labien jartzen zula, Hori gero ez da garbitzi. Bueno, Eta oain, Patxi, ez da. Behan duzatoz, bukau da. Bukatu dara, Patxi, nekau izot. Eta zagatik ez diazu abixatu. nik esatzati durrei. Eta nik atio nahi. Ta ni falta arrigo daukat, nintxan. Erabaki, bihar bertan temesio portatile josikoet. Portatile nuni pintxeko. Kuartunez bentsat. Eta zukaldi ni pensar, Radizu zagraureta. Komunien. Komunik! Ondo aieiz, hortxe pasatzek eta denbo gehien.
Bueno, earki, oso ondo. Alkan. Sí, jau. Jau, ze hona, gaur Rio Rojo, itzako dedikatu ba. Rio Rojo? Bai. Bakirona? Bai, makina indio tiro, eta danetatik, Otzema. Paiun! Politia etorri honea! Alkandora, erakutsa. Kupidoren gezia da, Charlie, Kupido. Ai, txempizkate, pau! Indio eman zikiat, jonkulpangat. Joño, zer deu hemen, politia? Pena ematen zit. Hombre, ata Alkandora berria da. Lasai, nik arrebatu goit. A ber, etzan sufritu, favorez. Jaka. Ai, eneixiri, favorez. Bueno, ia txua etorri honez, favorez. Eta, honitzain du, ni natorren bitartian. Ospagatik indio aluak! Etxar, hau etxia, Pum, paiun. Hala, sei, nahiko indeketa, aio. Bueno, politia, ni zea zaten. Alkandora berria zan pena ematen dit. Zaran eosinun lenguan rebajatan. Ekandu bindurri gabe. Egin beharrekoa txaz. Eta nik bete egingo dutzuek esantakoa. Eso, neska. Ez dauka. Txaz. Mimo pixkatik intratatu nazu. Azegizan puskazean. Bueno. Sei, hemen. Ni fletxatea bai baino. Oparako izentik. Ni Dracula nau, Dracula. Zupatu bindurri gabe, txaz. Gustatu egin zait. Tombrera. Ez da Sarde, eskuba. Zurrupatu. Fletxatei baino bain. Lantza sartu gain. Txaz, ez du sekula aztuko hau. Gorra neska. Barra gauden programa honen ikusi nuen telebistan, Jeraban. Ze pelikula? Harrelsonen gizona. Oie bai kasu honak. Oie, kasu, no? Pakia biogu, Ize uste opa. FBI sartu izela ero. Gu, aguazi jagetxu. Funziona izo eta punto. Ni funziona izo itza zein bate gustatzen, Negatibo kutsu hartze jot. Nori goxe pagatzea eta litxun zo horrekin da, ara? Aguazi gamne. Atxua, zedozu. Zotarre, oiek. Gato, gaur goxin jonaz bete konporun pilartxoan hasta saldako eta letxugi erostea. Da gero etxea bueltan jotenin, Manolin ez eguan. Manolin? Amabia jentea dedikan. Baiketa bat dugu, unitate bereziak anertan jarri. Ez da gizu nola juntan? Ez da iba. Beti nagoaz bizitzen da, eta ez da hoitxutea bakarrik ibiltzen. Bueno, tranquiluz etxe, Andrea. Ta, nosti falta nero gaingo zuelo. Gaur goxin kaxoli garbitzu dutenin. Kaiola? Senarra kaiolan daukazu? Ze senar? Ni solteri xana beti, Manolin neureka nahi zude. Kanai zude. Txorixa? Ai! Me cago en Andrea. Non bizizara. Antxe goxin. Ze koloretakoa da Manolin. Manolin, naranja. Ta, zaitu idetze gatu ba, Manolin. Manolin? Ekipo mitikoa, txi. Manolin Nando, Iriondo Benantzia, Zarrapanitza gaitza. Bueno, lasai, JR. Ta hau ez da bat zure Manolin horren seinale bat izango, ez da? Manolin! Nire bizitzeko Manolin! Ai, nire Manolin! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Ez horregatik, Andria. Bueno, ba, kasu polita gorkoa, JR? Txili honei. Eta guazta gemendit. Horko txorretan ondio, bi atxota laukatu bizitzuk eta. Ze, estu aldia, eo? Eta ez, nola nahikoa gainea, kon una jendez betia zeon. Bakizu, telebizioan,
Bai, zea, Asier Etxeberria ikusi, Sautralakoa, liburu hartu eta ordu erdia pasau komun barrun. Eozti momentu hona da irakurtzeko, Alkain. Gero zea kolatu zait, pelioza bala, eta barrun ekaitza zeola esan dit. Uf, han barrun zeuru. Eta gero Danik ineondu naiz. Ze, bestuguko Dani? Bai, gure Dani. Ara? Eta gonbiatu mundiala, omendaka gaurkoen. Abai? Bai, oso nervioso, zeo mintzat? Bueno, ikusteko irreketan, noa? Kaixo, olatuak desberdinak direlako, eta olatu asko daudelako, gaur gurekin, bikote xelebre bat. Mondejua eta holkila. Zein da zein? Ni holkilaz. Zu mondejua orduan? Bai, bide honetik zoaz. Zein da zuen historia? Txuribeltza alegian? Juventusen kamiseta bezala? Danis, buenos, kolorekin ez txisterik egin, mesedez. Kontatuko alzenikukete, zuen historia? Nik etzigengo de txuritxoz? Bai, maitia. Gure arbasoak eta gu, beti izan gara gure azaleko koloreangatik baztertuak. Zuriak izan dira beti nagusi. Urteetan izan gara lokarriakin lotuak eta sakurretarra jautiak. Eta nolatan ezkondu zinen zuri batekin? Ba, maitasunak ez du koloretaz ulertzen, ez dauka begirik. Hau da, nire bizitzako mondejua. Eta zu nire bizitzako holkila. Oioiz azala jartzen ari zait. Eta zu mondeju, konta iguzu zure historia? Bai, ni arategian, bueno, eurdurik nago. Begira, biok arategian, seko maite bindu ginen elkarrekin. Baina nire etxean ez zuten nahi, beste koloreko inor. Orduan arazori aurre egin, eta nire holkiarekin alde ginen beste arategi batera. Eta orain oso pozik bizi gara. Emoi ez musu, elkarri? Ez Eta, pentsatu alduzue, aurren bat izatea? Badugu bat, Martin izena du. Txerriaren patroian omenez jarri genion. Zoragarria da, oin Salamankan do unibertsitatean. Etxoixa xamarra baita. Oina asko maite Bueno, benetan, asko posten nahi zuek hemen izatea. Zuen historia, ez delako erreza izan. Badaukat orgurtzea? Bai, nola ez? Aprobetxatu nahi nun nire behasaingo familia agurtzeko, eta baita ere Burgosko lehenguziak. Kanal internazionaletik ikusten gaituzte eta. Bai? Pankorbotik ere ikusten gaituzte, Bai? Ikusentzuleok, hauxe izan da guztia. Olatu guztiak desberdinak direlako. Badakota gurtzea. Markatu Dani, baina badakizu, holkilak errepikatu egiten du. Olatu guztiak desberdinak direlako, eta itsasoan olatuak daudelako, datorren astean, Kornelio izango dugu gure artean bestegun, errezilgo enanoik haundina. Bueno, gaurkoare ia kontuatu behuntza egula. Genialan kostatzen zaigu, eske guztien joik itxia. Bai, mote, nahi lagunek ia denak segiten ateratzen zezki gure esate. Galdetu pagadiri hoi. Ni enkaskilatu jenak, baina beste batzuk bai, Lasai, motor, hori da, ipasitzen zaigu, motor. Nik alare gustu asko ikusiko nituzke hankasartze harbatu. Bai, eta bestiena baldin bai asko zobe ez da. Hoi, seguro. Zudaka zorpegit, zu. Bueno, gaurkoare juntza egula, earki. Bueno, ala ere bakizue, azkeneko kartutxoa ontxe bertan. Toma falsuak. Kosk! Nire alaxe hasi ninun, Ara, jabe inglesatu adanak, lurrea. Alaxe hasi ninun, eta piratzagoen. Ea baki kartu, Iez autuan tudan egunean, danbotu guztia pasatzizkien. Aberri. Ik esan zan, nahi degena. Mierda. Etzak damutzeko mouko, ze Dios! La hostia!
Oioek mokoka. Karambo baini. Bai? Hor bai. Venga.